Ongi etorri Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Guk bezala, zuk ere uste baduzu, munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuinon bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Edgar Allan Poeren Amontillado upela eta Bihotz salataria. Euskarazko itzulpena, Coro Navarro. Edgar Allan Poe, Amerikako Estatu Batuetan jaio zen 1809 eta bertan hil zen 40 urterekin. Idazle profesionala izaten saiatu zen lehen idazle estatubatuarra da, eta erabaki horren ondorioz, diru estualdi handiak izan zituen. Poeta, literatur kritikaria, aldizkari zuzendaria eta narraziogilea izan zen. Detektibe istorioen generoaren aintzindaria ere bai. Sherlock Holmesen aitak, Arthur Conan Doylek, kapela eranzten zuen Edgar Allan Poeren doainen aurrean. Edozelan ere, literatura gotikoaren ordezkari ilustrea izategaitik dugu ezagun batez ere, eta bere ipuin ilun eta izugarriek eman diote famarik handiena. Haren pieza batzuetan elementu sobrenaturalak azaltzen badira ere, Poeren bikaintasunaren ezaugarrietako bat da, gizakiaren oso elementu oinarrizkoekin eraikitzen duela horrorea. Nolabait esan, horrorea neurri edo distortzio kontu bat da. Poek badu esfingea izeneko ipuin bat, non pertsonaia bat izuak hartzen duen, uste duelako munstro ikaragarri bat ikusi duela leihotik. Alabaina, protagonistaren laguna konturatzen da, intsektu bat besterik ez dela, pertsonaiaren begitik oso gertu dagoena. Gehiagizko hurbiltasunak sortu du ilusio optikoa eta ondorioz izua. Modu berean, Poeren ipuinetako pertsonaien hipersentiberatasunak edo neurriz gaineko obsesioek desitxuratu egiten dute haien errealitatea. Baina lagunik ez dagoenean perspektiba hori zuzentzeko, zoramena besterik ez da geratzen. Pertsonaiak, lente deformatzaileen mundu grotesko horren biktima bihurtzen dira, bai eta, askotan, ingurukoen borrero ere, bihotz salatarian gertatzen den bezala. Poeren istorioek artegatu egiten gaituzte, baina haren umore buruargiak gozamen ederra ere ematen digu. Adibide baterako, Amontillado upelan, gaur irakurriko dugun ipuinetako batean, pertsonaia biak Veneziako palatzo baten azpiko katakunbetan daude bakar-bakarrik. Bietako batek, irakurleak badaki hasieratik, mendeku hartu nahi dio besteari, eta horregatik eraman du engainu ustoki horretara. Balizko biktimak, bufoiz jantzita inauteriak direlako eta ezertxore susmatu barik, galde egiten dio besteari, ia masoia den. Besteak, hiltzaileak, baietz diotzo, baina lagunak ez dio sinesten eta seinale bat emateko eskatzen dio. Hiltzaileak orduan, jantziaren azpitik, pala bat ateratzen du, masoi hitzaren jatorrizko esanaiarekin jolastuz, igeltzeroa esan nahi baitu, jatorriz masoi hitzak. Irakurleak beste remediorik ez dauka, hiltzailearen txistaren konplizea izatea baino. Baina, irribarre erruduna da nolabait. Narratzaileak bezala, irakurleak bai baitaki, bufoiak ez dakian gauza bat. Toki horretan, ordoietan, eta batez ere, esku horietan, pala bat ezin daitekeela parte honekoa izan.
Amontillado upela. Edgar Allan Poe. Ahal nuen ondoena eramaten nituen Fortunatok egiten zizkidan erasoak. Iraintzera ausartu zitzaidanean ordea, mendeku hartuko niola zinegin nuen. Hala ere, zuek, nire arimaren barrena hain ondo ezagutzen duzuen horiek, ez duzue pentsatuko noski mehatxurik egin nionik. Azkenean, haseko nuen mendekua. Erabaki hori sendoa zen, zinez. Baina erabakiaren sendotasunak berak, bazterraratzen zuen arrisku aukera oro. Zigorra burutu behar nuen, baina ez hori bakarrik. Arriskurik bat ere gabe behar nuen ibili. Kalte bat, ez da ordaintzen, ordainak mendekatzailea bera ere harrapatzen badu. Eta oro bat geratzen da kaltea ordaindu gabe, baldin mendekatzaileak kalte hilaren aurrean mendekatzaile gisa agertzerik lortzen espadu. Adierazi behar dut, ez hitzez, ez egitez, eniola eman Fortunatori nire asmo honaz duda egiteko motiborik. Jarraitu nuen, horixe nahi nuen eta, Fortunatoren aurrean irribarre egiten, baina etzen konturatzen, bere eriozko oparia gogora ekartzeak sortua zela orduan nire irribarrea. Bazuen Fortunato honek ahulgune bat, naiz eta gainerakoan errespetatzeko moduko gizona zen, baita ikara sortzeko modukoa ere. Ardoetan aditua izatea sarrotzen zen. Italiar gutxik dute benetako birtuosoaren espiritua. Abagunea baliatzera egokitzen dituzte gehienetan beren ahalegin guztiak, Britainiar eta Austriar dirudunei iruzur egiteko ondoren. Margolan eta bitxi kontuetan, Fortunato, bere herrikideak bezala, gezurti bat zen. Baina zintzoa ardo zaharren auzian. Puntu horretan ez nintzen ni oso bestelakoa. Neu ere, trebea bainintzen italiar mahatzaldietan, eta ardoa gogotik erosten nuen aukera nuen guztietan. Iluna barra zen, inauterietako eromen handieneko egunaren arratsa, nire adizkidearekin topo egin nuenean. Berotasun handiegia agurtu ninduen, edaten ibilia baitzen. Bufoiez mozorrotuta zetorren, jantzi marradun estu bat zeraman soinean, eta kono formako txano kaskabiloduna buruan. Hain dengoen pozik ikusi nuelako, non espainuen inoiz etengo esku estutzea. Fortunato maitea, esan nion, hau sortea zu aurkitu izana, horixe da itxura ona gaur duzuna. Upel bat iritsi zaita Amontilladoa omen dena, baina zarantzen nabil ala ote den. Zer? Esan zuen. Amontilladoa? Upel bat? Ez da posible. Eta inauterietan gainera? Espaitakit? Erantzun nion. Eta Amontilladoren prezio ordaintzeko bezain inoso izan naiz, zuri galdetu ere egin gabe. Ezin zintudan aurkitu, eta beldur nintzen esoten nuen mauka galduko. Amontilladoa! Espaitakit? Amontilladoa? Eta jakin beharra dut. Amontilladoa! Zu lanpetuta ibiliko zinelata, lukeziren eran indoan, inor baldin bada ardoari antzematen dionik, uraxe da. Ark esango dit, lukezik ez ditu Amontilladoa eta Jereza bereizten. Eta ela ere, badira haren daztamena zurearen parekoa dela dioten zoroak. Tira, guazen. Nora? Zure sotora. Ez, adizkidea, ez. Ez du zure borondate honaz baliatu nahi. Konturatzen naiz hitzordu bat duzula, eta lukezi ez dut hitzordurik, guazen. Adizkide hori, ez. Kontua ez da hitzordua. Ezagun duzun otzeria gogor hori baizik. Soto horiek izugarri ezeak dira.
gatzuz estalita daude. Ez dio axola, guazen, otzeria ez da ezer. Amontilladoa, iruzur egin dizute, eta Lukezi horrek ez ditu amontilladoa eta jereza bereizten. Izketan oraindik, besotik heldu ninduen Fortunatok. Zeta beltzesko mozorro batez estali nuen aurpegia, rouku elor batean bildu soina, eta nire jauregira eraman nintzan utzi nion. Zerbitzaririk etzen etxean, aldeginak ziren jaiak behar bezala ospatzeko. Goiz arte ez nintzela itzuliko esan nien, eta etxetik ez mugitzeko agindua eman nien. Aski ziren agindu hoiek, ondo asko nekienez, ni beste aldera jiratu eta zerbitzari guztiak segituan desagertzeko. Atera nituen bi zuzi beren euskarrietatik. Fortunatori bat eman, eta geletan barrena eraman nuen sotoetara zijoan korridoreraino. Zurubi kiribil luze batetik behera abiatu nintzen, Fortunatori nire atzetik kontuz etortzeko gogorarazi ondoren. Azkenean iritsi ginen zurubiaren oinera, eta antze ginen biak, Montresortarren katakunben lur ezearen gainean. Balantzaka zetorren nire laguna. Txanoko kaskabiloek zarata ateratzen zuten mugitzen zenean. Upela, esan zuen. Urrutiago dago, esan nion. Baina, begira armiarma zare zuri hoiek, nola distiratzen duten kobasuloko hormetan. Nigana giratu zen, eta begietara erreparatu zidan, pozoidura zedien begin nini lausotu ez. Gatzua, galdetu zuen azkenean. Gatzua, erantzun nion. Noiztik duzu ez du lori? Estulaldi gogor batek eraso ziolarik, zenbait minutuz ezin izan zuen erantzun nire lagun gizara joak. Ez da, esan zuen azkenean. Tira, esan nion deliberamenduz. Itzuli egingo gara. Zure osasuna da garrantzitsuena. Aberatza zara, errespetagarria, miretzia, maitatua, soilontzua zaran, ni beinola izan nintzen bezala. Asko nabarituko dute zure falta. Ni gaitik ez die baxola, itzuli egingo gara. Gaixotu egingo zara eta nik ez dut horrelako erantzunkizunik nahi. Gainera, Lukezik... Aski da, esan zuen Fortunatok. Ez du lau ez da ezer. Enaiz hilko, ez du laldi batek, enau hilko. Egia da, bai, erantzun nion. Eta gainera, ez zaitut alferrik larritu nahi. Hala ere, zaindu beharko zenuke zeure burua. Medokonen zurrutada batek on egingo dizu ezetasunaren kontra. Lurrean zegoen mota bereko botila zailuze batetik bat hartu eta lepoa utzi nion. Edan, esan nion, ardoa eskainiz. Soslaiez begiratzen zidala, Espainetara eraman zuen. Edateari utzi, eta kaskabiloek hots egiten zutela, keinu adiskidetzu bat egin zidan buruaz. Gure inguruan atzeen hartzen duten lurperatuengatik edaten dut. Eta nik zure bizitza luzeagatik. Berriz ere besotik hartu ninduen, eta aurrera egin genuen biok. Soto hauek, esan zuen, oso handiak dira. Familia handia eta ugaria ziren Montresortarrak, erantzun nion. Ahaztua dut zuen armarria. Urrezko gizaoin erraldoi bat, zelai urdin batean. Oinak, erensuge bat zanpatzen du, eta erensugeak oinaren orpoan dauzka atzaparrak sartuta. Eta ikurritza, nemo me impune lakezit.
ondo. Ardoak begietan distiratzen zion eta kaskabiloek hots egiten zuten. Neure irudimena ere berotu zuen medokak. Ezur pilatu ez beteta zeuden hormen ondotik igaro ginen, haien artean ere ageri ziren tarteka botilak eta upelak, eta katakunben barreneko parteraino iritsi ginen. Berriz geratu nintzen, eta orduan Fortunatori besotik heltzen ausartu nintzen, ukondoaren gainetik. Gatzua, esan nuen. Begira, hemen gehiago dago. Lizuna bezala sortzen da sotuen zabaian. Ibaiaren azpian gaude, eta ezurren artean erortzen dira ezetasunaren tantak. Zatoz, itzuli egingo gara, bestela beranduegi izango data, eta ez du lori. Ezer ere ez da, esan zuen. Goazen aurrera. Baina lehendabizi edan dezagun beste zurutada bat. Dekraz botila bat hartuta, lepoa utzi eta eskain egin nion. Zurutada batez ustu zuen. Argitasun bortitza zuen orain begietan. Barre egin zuen, eta ulertuen nuen imintzio bat eginez, gora bota zuen botila. Harrituri begiratu nion. Berriz egin zuen mugimendua. Mugimendu irrigarri bat. Ez alduzu lertzen? Galdetu zidan. Ez? Orduan ez zara nahi dikoa. Zer? Ez zara masoia. Bai, masoia naiz? Esan nion. Masoia naiz? Zu? Ez da posible. Masoia. Masoia? Esan nuen berriz. Seinale bat, eskatu zidan. Seinale bat. Ara hemen, erantzun nion. Eta pala bat atera nuen nire roukelorraren tolezen artetik. Zentzetara izara, esan zuen urratz batzuk atzera eginez. Tira, guazen amontillado ikustera. Guazen ba, esan nion. Sartu nuen berriz ere lanabesa jantziaren azpian, eta berriz eskaini nion besoa. Astun makurtu zen nire besoaren gainera. Aurrera jarraitu genuen amontilladoaren bila. Arku zail baten azpitik igaro ginen, behera goiaitzi, aurrera jo, eta berriz ere behera eginez, kripta sakon batera iritsi ginen. Haizea hain zenan gaiztoa, non gure zuziek, sugarra galduta ia, osta-osta argitzen baitzuten. Beste kripta bat ageri zen, txikixeagoa, kriptaren urruneneko partean. Giza ezurrez estalita zeuden hormak, goiko gangaraino elkarren gainean pilatuta, Parisko katakumba handietan bezala. Barreneneko kripta horren hiru alde, modu horretan zeuden oraindik apainduak. Laugarren aldean, kenduta zeuden ezurrak. Lurrean nahazirik ageri ziren, eta multzo handi samar bat osatzen zuten bazter batean. Ezurrak aterata agerian geratzen zen horma hartan, beste sakonune bat ikusi genuen, 4 bat oin luze, 3 bat oin zabal, eta 6 edo 7 oin garai. Sakonune hark etzirudien beraria segina, espaitzen katakonbetako zabaiaren 2 euskarri erraldoiren arteko barrunbea besterik, eta euskarri haiek inguratzen zituzten granito sendozko hormetako batek osatzen zuen atzealdea. Alferrik saiatu zen Fortunato, bere zuzi motela jasoz, sakonunearen atzealdea bere izten. Argiaren ahultasunak ez zigun atzeneko partea ikusten uzten. Segi aurrera, esan nion, hortxe dago amontilladoa, eta lukezi hori dela eta jakin utza da, isilarazin induen nire adizkideak aurrera eginez balantzaka, eta ni haren atzetik,
pega eginda. Segituan iritsi zen sakonunearen bukaerara, eta arkaitzak ez ziola jarraitzen usten ikusirik, inoso bat bezala geratu zen, zeharo txundituta. Urrengo unean, granitoan kateatuta neukan. Baziren horma hartan burdin asko bi ustai, elkarrengandik bi oin edo aparte. Batetik kate labur bat zegoen zintzilik, bestetik giltzarrapo bat. Fortunatoren gerria katea zinguratuz, segundo gutxiko lana izan zen nire dizkidea horman sendo kateatzea. Harritu zegoen kontra egiten hasteko. Giltza hartu, eta atzera egin nuen sakonunean. Ukizazu horma eskuaz, esan nion. Gatzua sentitu beste remediorik ez duzu. Egia da, bai, oso ezea dago. Berriz ere erregutzen dizut. Alde egin dezagun hemendik. Ez? Orduan, utzi egin beharko zaitut. Eskura ditudan zerbitzu txiki guztiak eskaini behar dizkizut lehenbizi, ordea. Amontilladoa! Oio egin zuen nire lagunak, bere txundimenetik atera ezin da. Egia da, erantzun nion, amontilladoa. Hitz horiek esatean, lehen aipatu dudan ezurpilarekin nenbilen lanpetuta. Ezurrak alde batera boteaz, agerian utzi nituen eraikuntzako harria eta zementua. Haiekin eta nire palaren laguntzaz, sakonunearen sarreran horma bat eraikitzeari ekin nion. Oraindik lehen hilara osatzen ari nintzela, Fortunatok moskorra joana zuela konturatu nintzen. Sakonunetik iritsi zen intziri apal bat izan zen lehen seinalea. Ura, etzen gizon moskor baten oiua. Isilaldi luze zetatsu bat etorri zen ondoren. Jarri nuen bigarren zerrenda, eta hirugarrena, eta laugarrena. Eta orduan, katearen dardaraldi suminak entzun nituen. Soinuak zenbait minutu iraun zuen, eta minutu haietan, gustoroago entzuteagatik, lanari utzi, eta ezurren gainean eseri nintzen. Soinua isildu zenean, berriz hartu nuen pala, eta etengabe egin nituen 5. hilara, 6. eta 7. Nire bularraren pareraino iristen zen jada horma. Berriz ere gelditu nintzen, eta zuziei hormaren gainetik eutxiz, barruko irudirantz bideratu nituen izpi ahul batzuk. Garrasi ozen eta zorrotz batzuek, bapatean lehertu baitziren irudi kateatuan, atzerantz botan indutenia. Une labur batez, duda egin nuen, dardarka hasi nintzen. Ezpata zorrotik aterata, sakonunea astatzen hasi nintzen. Baina, burutapen bakar bat aski izan nuen sosegatzeko. Katakunbenez izendoan ipini nuen eskua, eta lasaituta geratu nintzen. Hurbildu nintzen hormara. Garrasika ari zenaren oiuei erantzun nien. Oi hartzun egin nien, lagundu nien. Oiuen volumena eta indarra gainditu nituen. Hori egin, eta oiularia isildu egin zen. Gauerdia zen, eta bukatzen ari nintzen egitekoa. Osatuak nituen 8., 9. eta 10. hilarak. Bukatuta neukan 11. eta azkenaren parte bat. Harri bat baino ez zitzaidan geratzen ipini eta finkatzeko. Harriaren zamarekin borrokatu nintzen, erdizka jarri nuen behartzuen lekuan. Baina une horretan, buruko hileak lastu zizkidan barre apal bat atera zen sakonunetik. Ahots triste bat etorri zen hurrena. Fortunatoren ahotsa zela nekez ezagutu nuena. Osona!
Oso na zuea da jotze hau. Oso na. Izugarri ona bai. Parreago gozik egingo dugu honen kontura jauregian. Gure ardoa edan ez gainera. Amontilladoa, esan nuen. Bai horixe, amontilladoa, baina ez alda beran dutzen ari. Nire maztea eta gainerakoak ez alditugu jauregian zain eukiko. Tira, guazen. Bai, esan nion. Guazen. Jainkoaren izenean, Montresor! Bai, Jainkoaren izenean. Baina alferrik egon nintzen, hitzaien erantzunaren zain. Pazientzia galtzen hasi nintzen. Osen deitu nuen. Fortunato! Erantzunik ez. Berriz deitu nuen. Fortunato! Erantzunik ez ordukoan ere. Susi bat sartu nuen irekita geratzen zen zulotik, eta barrura bota nuen. Kaskabiluen hotsa izan zen erantzun bakarra. Gaizkitzen hasi nintzen katakunbetako ezetasun hartan. Presaka jarri nintzen lana bukatzera. Ipini nuen azkeneko harria bere lekuan, eta zementua erantzinion. Berriz osatu nuen ezurren multzoa ormalan berriaren kontra. Gizaldi erdi batez, ez da izan ura ukitu duen kristaurik. Inpake requiescat. Bihotz salataria. Edgar Allan Poe. Egia da, bai. Urduria izan naiz beti. Ikaragarri urduria. Eta alakoxa naiz orain ere. Baina, eroa naizela? Zergatik diozue hori? Eritasunak zentzuak zorroztu dizkit. Ez ezabatu. Ez da moteldu ere. Ororen gainetik, entzumena zorroztu dit. Gauza guztiak entzuten nituen, lurrekoak eta zerukoak. Infernuko gauza asko entzuten nituen. Baina, nola izango naiz baerua? Entzun. Entzun zeinen osasuntzu. Zeinen lasai kontatzen dizuedan istorio osoa. Ezin esan dut ideia hura aurrenekoz nola etorri zitzaidan burura. Baina behin sortuzkero, gau eta egun zebilkidan buruan. Helbururik enuen bat ere. Enuen grinarik sentitzen. Maite nuen agurea. Ez zidan sekula okerrik egin. Sekula eninduen iraindu. Enuen haren urrea desiratzen. Agurearen begia izan zela uste dut. Horixe izan zen, bai. Zai baten begia zuen. Begi urdin argi bat, ganduak lausotua. Odola izosten zitzaidan begiura nigan finkatzen zuenean. Eta hala, urratzez urratz,
Pixkana, agurea hiltzera deliberatu nintzen, begi hartatik betiko libratzeko. Horra ba, burutik eginda nagoela pentsatuko duzue. Burutik eginda daudenek ordea, ezer ez dakite. Baina ikusi behar nindu zuen. Zeinen jakintzu jokatu nuen, nolako arduraz, nola prestatu nuen dena, nolako disimuloa hasi nintzen lanean. Sekule nintzen adeitzuagoa izan agurearekin, hil nuen aurreko astean baino. Eta gauero, gauerdi aldera, agurearen gelako ateko kizketa jiratu eta zabaltzen nuen, eta nolako arretaz gero. Ondoren, atea burua sartzeko adina zabalduta nuenean, kriseilu bat jasotzen nuen, itxia, ondo itxia, argirik batere etzedin izan, eta orduan, burua sartzen nuen. Ai, ikusi izan bazenute zeinen kontuan sartzen nuen burua, barregingo zenuten. Poliki mugitzen nuen, oso poliki, agurea ez esnartzearen. Ordu bete behar izaten nuen burua atetik sartu eta gizona bere oean etzanda ikusteko. Ha! Burutik eginda dagoen bat nola izango da hain zuhurra. Eta orduan, burua osorik gelaren barruan neukanean, gontzek zarata ateratzen baitzuten, kontuz hasten nintzen kriseiloa zabaltzen, pixka bat zabaltzen nuen, argi izpi bakar batek josezan saiaren begia. Eta hori segin nuen 7 gau luzez, gauero, gauerdian. Baina itxita aurkitzen nuen beti begia, eta ezin izaten nuen lana burutu. Zeren, agureak espaitzidan okerrik egiten, haren begi gaiztoak baizik. Eta goizero, egun argitzen zuenean, sartzen nintzen lasai agurearen gelan, eta deliberamenduz mintzatzen nintzaion, bere izena adizkidetzua aipatuz, eta zen modu zigaro zuen gaua galdetuz. Izan ere, oso ernea beharko zuen gizonak susmatzeko zer eta gauero, 12 justu, begira egoten nintzaiola lo zegoenean. 8. gauean oi baino arduratzuago ibili nintzen atea zabaltzerakoan. Lasterrago mugitzen da erloju baten orratza, nire eskua mugitzen zena baino. Gau ura baino lehenago, sekulanen nuen sentitu zenbaterainokoak ziren nire almenak, zenbateraino nintzen ernea. Pentsatze ere han nengoela, poliki atea zabaltzen, eta metzetan ere zitzaizkiola otuko agureari nire asmo eta pentsamendu sekretuak. Parre txiki bat egin nuen, ideia ura bururatu zitzaidanean. Eta baliteke agureak entzun izana, ze papatean oean mugitu baitzen, astoratuta bezala. Atzera egin nuela pentsatuko duzue agian, baina en nuen alakorik egin. Ikatza bezain beltza zegoen logela iluntasunera batekoan. Zeren kontraleioak ondo itxita baitzeuden lapurren beldurrez. Banekin agureak ezin zuela atearen irekidura sumatu. Eta hala, bultzaka jarraitu nuen, goxo. Burua barruan neukala, eta kriseilua zabaltzekotan nintzela, atz lodia erristatu zitzaidan itxitura metalikoan, eta gurea oe gainean eseri zen oiuka. Zein da bilor? Geldi geratu nintzen, ez ere esan gabe. Ordu oso batez, enuen giar bat bera ere mugitu, eta denbora horretan guztian, enuen agurea etzaten entzun. Oean eserita jarraitzen zuen, adi, nik gauero, hormako erloio eriotza iragarleak aditu nituen bezalaxe. Halako batean,
intziriarin bat entzun nuen, eta eriosko izuaren intziria zela konturatu nintzen. Etzen oinazeskoa edo penazkoa, ez. Hots me itoa zen, ikarak arima hartu duenean sakonenetik irtetzen dena. Ederki asko ezagutzen nuen hotsura. Maiz atera zen neure bularretik, gauaren erdian, mundua osorik lo dagoenean, bere jartzun ikaragarriaz erotzen induten ikarak areagotzeko. Ondo ezagutzen nuela diot. Banekien zer sentitzen zuen agureak, eta erruki nintzaion. Bihotzean, barre egiten banuen ere. Banekien ez naegona zela aurreneko hotsarina entzun zuenetik, oean jiratu zen ez geroztik. Arrezkero, areagotu baino ez ziren egin aguraren ikarak. Saiatu zen arrazorik gabeak zirela sinesten, baina ezin zuen. Esango zuen bere artean. Tximinako aizea besterik ez da. Gela zeharkatu duen zagu bat da. Edo, kilker bat da, behin bakarrik kantatu duena. Bai, uste hoiekin saiatuko zen bere burua lasaitzen. Baina alferrik zuen dena. Alferrik dena. Zeren, eriotzak, isilik inguratuta, bere itzal beltzean bildu baitzuen biktima. Eta ezin sumatuzko itzalaren eragin erioskoak sentiarazten zion, naiz eta ninduen ez ikusten ez entzuten, sentiarazten zion nire burua han, gelaren barruan. Luzaroan zain egon ondoren, pazientzia handiaz, eta berriz etzaten zenik espainuen aditzen, kriselua pixka bat zabaltzea erabaki nuen, pixka bat besterik ez. Hortaz, zabaldu nuen, ez dakizu ez zeinen mantxo. Harik eta azkenean, izpin me bakar bat, arma baten aria bezalakoxea, irekiduratik atera, eta zai begia, bete-betean jo zuen arte. Zabalik zegoen begia, zabalik, eta zerreak hartu ninduen begira nengokiola. Argi eta garbi ikusi nuen, urdin zorra, eta ezurrak muineraino izosten zizkidan gandu gorrotagarria arkestalia. Baina ezin nuen aguraren aurpegiaren edo gorputzaren beste parterik ikusi, zeren zenez bezala, leku madarikatura gidatu bain nuen argizpia. Ez aldizuet lehen ere esan zuek eromentzat hartzen duzuen hori ez dela izaten zentzumenen zorrostasun gehiagia baino. Une hartan txe izan ere, hots apal, zor, laster bat iritsi zitzaidan belarrietara, erlojuek kotoian bilduta daudenean egiten duten abezalakoa. Ederki ezagutzen nuen hotsura ere, aguraren bihotzaren taupada zen. Hotsak nire zerrean dituzuen, danborraren soinuak, soldaduaren adorean ditzen duen bezala. Baina orduko hartan ere, nire buruari eutsi nion, eta ez nintzen mugitu. Ahal nuen tinkoena eutsi nion argizpiari, aguraren begia bete-betean josezan. Bitarte hartan, indartzen ari zen bihotzaren taupada. Lasterragoa egiten zen, eta ozenagoa, unean. Izugarria izan behar zuen agurearen ikarak. Gero eta ozenagoa egiten zen, esan dudan bezala, unean ozenagoa. Konturatzen alzarete, esan dizuet pertsona urduria naizela. Urduria naiz bai, eta une hartan, gaueko ordu hilean, etxe zahar hartako isiltasun beldurgarrian, hotsark, hain bitxia izanik, ezin menderatuzko izu laborria sortu zidan. Hala ere,
Bat ere mugitu gabe jarraitu nuen beste zenbait minutuz. Baina taupada, ozenagoa egiten zen, gero eta ozenagoa. Bihotza lertuko zitzaidala iruditzen zitzaidan, eta beste kezka bat bururatu zitzaidan orduan. Auzokoren batek ere entzun zezakeen hotsura. Iritzia zen agurearen ordua. Oiu zen batez, kriseiluera bazabaldu eta gelan sartu nintzen. Behin egin zuen agureak garrasi, behin bakarrik. Segundu batean arrastatu nuen lurrera, eta haren gainera bultzatu nuen oheastuna. Posaren posez, irribarregin nuen, egina baitzen egitekoa. Baina, zenbait minutuz, hots ito batez taupadaka jarraitu zuen agurearen bihotzak. Horreken induen ordeak eskatzen, hormaren bestaldean espaitzen entzungo. Isildu zen azkenean. Hila zen agurea. Ohea mugitu eta gorpua aztertu nuen. Bai, hilda zegoen, ondo hilda. Eskua agurearen bihotzean jarri, eta antze euki nuen zenbait minutuz. Ez zegoen taupadarik bat ere. Ondo hilda zegoen, begiark, eninduen gehiago larrituko. Oraindik ere, burutik eginda nagoela uste baduzue, ez duzue alakorik gehiago pentsatuko, gorputza eskutatzeko hartu nituen lan eta neken berri ematen dizuedanean. Gauak aurrera egiten zuen, baina ni gogor aritu nintzen lanean, txintik atera gabe. Aurrena, gorputza laurdenkatu nuen. Burua, besoak eta hankak moztu nizkion. Lurreko 3 ohol altxatu nituen gero, eta zulo hartan eskutatu nituen gorpu hondakinak. Orduan, beren lekuan utzi nituen berriz oholak, eta hain zur, hain egoki, non gizabegiak espaitzuen han arrarokeriarik bateri garriko. Ez da agurearenak ere. Zer garbiturik ez zegoen? Ez zegoen inolako arrastorik, ez odoltantarik. Oso erne ibili nintzen. Azpil batek jaso zituen denak. Goizeko 4 baziren lanaie guztiak amaitu nituen erako. Eta oraindik ere, gauerdean bezain ilun zegoen. Erlojuak ordua jo zuenean, ate joka ari zirela entzun nuen. Lasai-lasai joan nintzen atea zabaltzera. Izan ere, zeren beldur izan behar nuen orain. 3 gizon sartu ziren, eta oso adeitzu aurkeztu zituzten beren buruak poliziako ofizial gisa. Auzoko batek garrasi bat entzun omen zuen gauerdi aldean, eta erasoren bat edo izan ote zen pentsatu zen. Informazio hori polizia bulegora iritsi zenean, berak, ofizialak, ikerketak egitera bidali zituzten. Irribarre egin nuen. Izan ere, zeren beldur izan behar nuen. Ongi etorria egin nien. Garrasia, esan nien. Neuk egin nuen, ametsetan ari nintzela. Agurea, esan nuen, kanpoan zen, mendialdean. Etxe osoa ikustera eraman nituen nire bisitariak. Etxea miatzeko esan nien, miatzeko ondo. Giratu nituen, azkenean, agurearen gelara. Haren gauzak erakutsi nizkien, bere lekuan denak, ukitu gabeak. Nire segurtasunaren posarekin, eserlekuak hartu, gelara eraman, eta antxe eskaini nien beren nekeen atsedena. Eta nik, nire garaipen betearen ausarkerian, biktimaren gorpua zegoen lekuaren gainean jarri nuen neure alkia. Lasaituta geratu ziren ofizialak. Nire manerek konbentzitu zituzten. Ni oso eroso nengoen. 3 lasai eserita, ohiko gauzez jardun ziren, eta nik gustora erantzuten nien.
Baina, denbora puska baten ondoren, zurbiltzen ari nintzela konturatu nintzen. Eta alde egin zezaten desiratu nuen. Buruko minak nengoen, eta burrundara moduko bat sentitzen nuen belarrietan. Baina ofizialek eserita eta berriketan jarraitzen zuten. Burrunda zehatzagoa egin zen. Antxe zegoen, eta are zehatzagoa egin zen. Ozenago mintzatu nintzen hotsartaz libratzeko, baina hotsak bere horretan jarraitzen zuen, gero eta zehatzago. Ariketa azkenean, konturatu nintzen arte, hotsura, etzegoela neure belarrien barruan. Dudarik gabe, zuri-zuri jarri nintzen. Baina etorri handiagoz mintzatu nintzen, eta ahots goragoaz. Baina hotsa indartzen ari zen, eta nik zer egin nezakeen. Hots, apal, zor, laster bat, erlojuek kotoian bilduta daudenean egiten dutena bezalakoa. Arnaz estukasi nintzen, eta hala ere, ofizialek ez zuten entzuten. Lasterrago hasi nintzen izketan, biziago, baina hotsa ozenagoa egin zen. Zutitu eta euskeriez jardu nintzen, garrasi bizian eta sekulako imintzioak eginez. Baina hotsa ozenagoa egin zen. Zergatik ez zuten alde egiten. Atzera eta aurrera hasi nintzen, urratsandiak eginez. Baina hotsa areagotu egin zen. Jainkoarren, zer egin nezakeen? Amorruaren amorruz, aparra ateratzen zitzaidan ahotik. Birauka ere hasi nintzen. Atzera bota nuen eserita egon nintzen aulkia, eta rastak eraman nuen olen gainean. Baina hotsa denen gainetik altxatzen zen, eta etengabe areagotzen zen. Ozenagoa, ozenagoa, ozenagoa egin zen. Eta hala ere, lasa jarraitzen zuten gizonek berriketan eta irribarrez. Jainkoa altzua, ez, entzuten zuten, susmatzen zuten gertatua. Bazekiten, nire izumenari iseka egiten zioten. Horixe pentsatu nuen orduan, bai, eta horixe pentsatzen dut orain ere. Baina edozer gauza zen agonia ura baino bea. Edoze gauza, irri ura baino eramangarriagoa. Ezin nituen irribarre faltzu haiek eraman. Garrasigin behar nuela sentitu nuen, hilko bain nintzen bestela. Eta orduan, berriz, entzun, horra, ozenago, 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 ozenago! Ez itxurarik egin naskagari hoiek, aitortzen dut, hil egin dut, altza itzazue olak, horra hor, bihotz doior horrenta upada da! Entzun dituzu Edgar Allan Poeren Amontillado upela eta bihotz salataria. Koro Navarroren euskarazko itzulpenean. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. irubebikoitz.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jason Elarrinagak eta Ana Moralesek, Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustura egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!